Aurrekoan Samagera junitzen da, gazte bat han zebien triala itxeni. Trial? Gurra moskortzera bakarrik igotzen ginuztan, Bani hastian 3 aldi zigotzenok Samagera. Hipoteki hartu dutenetik, aurra huin bioki. Huntxe jobi berrixak jaukat. Aitxei golpeko palo ala portuja eta hantxe juteno golpe batzu botatzea zelaira. Ibe undoko satelitia izen. Zela okurritzea sartzia 3.000 euroko hipotekako etxe baten. X esango txapa. Bigarren semean zainago da. Dai, dieta xelebre horrekin, pago eta kakazar horre jaten, horrek bizitzeko guak entzako, kirol pixat itxegin nahikoa da, pa? Bueno, kirol pixkat. Bai, eta 6.000 euroko bizikletia erosi, ekipazio guztia, 3 jauzi eta dana ganbarara. Nibe tabernetaz nazkautan, ajak, baina bizikletean posture hori eta txaixat. Zapatu gabean, pelikula bat ikusi eta lasai. Nik esango ztan, 15 euroko sakuala eta 3 euroiko sakuak inaziez, bata bestien atzetik. Bai, igual iaiz hemen bixamonak gaudiko itxun bakarra, Bixamona ze? Nik hone bainoko pasak eze hotxe gitzuat eta 2 ordu etxe gitzua to pelota. Bale, Guizan handanakin, kaupazia guztau, txarangia guztau, mañanegua guztau. Dana gustau. Entzau, azkenengo joria aurreko udan inginuan samartzealen. Uindala 6 urte irabaz eginguan korto lehiaketia ospatzen. Imagina, nire join neskek, 2 urtetik gora, iraute goste. Prezia emute gozta txaingen nazetik ibiltziak. Aurrekoan telefonikakoa detxu goztan eta txapian izartu nahotzan berai. Sartzen gare. Poteo zarrak. Bueno, baten nahi dugu. Nik bai, roibos bat. Oroimena